Sustraietatik elikatuko da enborra. Ta horretarako, sustraiak egingo du dagokion bidea. Estamos en la época del final de Franco y había un movimiento general en Euskal Herria para recuperar nuestras tradiciones, nuestra cultura. Intentau bendun dana egitea. Zan dezela, magu kasuntan pineskan ginen eta ezin genuen apuntau. Saiatzen donak dantzain beharko nuke. Nik eman ditut dantzatalden 17 urte, bindikan espatantza ez dut inoiz dantzatu. Gaur egun pentsatzen jarrita, zure esatea hori guk lortu dugu. Dantzaiteko beste modu bat. Txapelak entzen dut, zati. Galdu egiten da. Dantza talde pizirik baldin magare, da neskak da berako. Duela 50 urte, adiera bat gehiago sortu nahi izan genuen. Horako gauza simple beten olako aldaketak ez ditugu ematen. Tokitak tokatzen da. Beri oso iruditzen zait. Oltorari jarrituko dela, espero dut. Eta ez da moda kontue. Hori garbi euki behar da. Baina ezinezkoa izan zitzaigun bakarra eranstea. Bataren atzeak erakusten du besteak aurrean nola dantzatu. Egitu zitzaidan plazan ikusita erresa izango zala. Talde hau sondia zan eta gu ez ginen izan protagonista, Baina bira ematerakoan, Txabalak eta falta txuleria. aurrea atze bihurtzen da, eta atzea aurre. Eta zintzon dantzegin. Eta hortik sortzen da sinkroniaren ederra. Margatu zerbait eta betiako egon bat zerbait. Sustraiek oso lurpetik edo oso azaletik jaten ematen diote herriari.